Kaixo nere supertxiki maiteak, zer moduz gaude? Zuen superbotereak azten, sekretuak entrenatzen, espero dut baiez. Gaurkoan niretzako oso superbotere garrantzitsu bat kontatuko dizut. 25 urtekin ikasi nuen teknika hau, eta oraindik gaur egun erabiltzen dut. Eta nire egoera kaskarra minutu batean iraultzeko gai naiz. Bakizu zeri buruz ari naiz? Sinesmen boteretsuei buruz. Gelditu hemen eta jakingo duzu zeintzu diren. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Esastu trilogia ederronetan dituzula superbotere guztiak zure esku orain, nere web horrian ubebikoitza supertxiki.comen eta hemen txedizu orain azalduko dizuedan superboterea. Lan zaiena ez da sinismen mugatzaile bat boteretsuan bilakatzea. Haiek ikustea baizik. Askotan haurtzaroti datorkigu dauzkalon hondik, eta lan zaiena zer da oroitzea. Baina ez kezkatu, horrek irten bidea baitu. Esan bezala ez du axola. Zer begiratu ezakegu gaur egun gure bizitzan? Ze emaitzak ditugun, ze egoera errepikatzen zaigun edo zerk molestatzen hau neri gaur egun aurrera egiteko. Guraso edo erreferente garen heinean zer da egin dezakegun hoberena. Lan hori pixka bat gu lehenagotik egitea, gugatik. Gure sinismen mugatzaile horiek detektatu gure txikiei boteretsuak erakusteko. Gure esperientziak asko lagun dezake. Hemen orain adibide batzuk jarriko dizkizut gero zuenak etxean egiteko. Ados, begira, hemen apuntatu ditut, azken aldian etxean gertatu zaizkigun batzuk. Emeak, esaten diate ben. Ama, ez dauzkat lagunik ikastolan. Adibide bada, Eta zer erantzuten dienik, une honetan ez ditut, baina pixkanaka egingo ditut. Edozein preziotan eta edonorekin ez dut nahi. Eta irakur arazten diet eta nola sentitzen diren aipatzen da. Bale? Bigarrena, ama, ez naiz hasiko. Orduan idazten dugu, norberak irakurri behar du. Ados, hasiko zara, pertsona bakoitza bere momentuan hasiko da. Batzuk lehenago, beste batzuk beranduago. Ados, ea pixuak entzen dugun gainetik. Bale? Hau behin eta berriz errepikatu behar da, ez pentsa behin bakarrik eginda nahikoa denik. 3. Matematika kaka bat da. Bai, alaxe esaten dit, txikienak. Bazesate jot, pixkanaka ulertzen joango naiz eta atseginagoak egingo zaizkit. Berehala ez du buelta emango, baina sartzen eta sartzen siniskera berria eta hobea hobetuko dugu. Bale? 4. Hau, edozein gerta dakioke. Gaiztoa naiz, agian ume bati askotan esan diote gaiztoa zea, gaiztakeria egite dituzu, ez dakit zer. Zer esango niokenik? Batzuetan ez dakit emozioak bideratzen, baina ikasten ari naiz. Zuek zuen kuadernotxo hartu eta momentutxo batean apuntatu itzazue batzuk, bale? Milaka adibide jar ditzakegu, baina helburua da baieztapen hauek guri pisuak kentzea gainetik.
ez dugu gezurra esan behar, egingarri bezala sentitu behar ditugu. Eta jakin dena ikasita entrenatu daitekela eta hobetu. Naiz eta ez geran jaio honetarako. Tira, noski ez baduzu zer entrenatu ezin dezu bihar maratoi bat irabazi, baino entrenatu dezakezu eta parte hartu pixkanaka. Animo eta praktikatu botere hau benetan, ikaragarria dala bizitzarako. Nahi baduzu, konpartitu baton bat, nik oso gustora irakurriko dizuet. Aurrera superfamilia eta supertxikiak.